Imanol, gozikin, Imanol. Bueno, gaurko gunean gauza asko uztartu dira, derbia beti berezia, garaipena, taldea hirugarren postuan jarraitzen du oso denboraldi bikaina egiten, gaur gainera 38.000 lagun baino gehiago bildu dira Realarenan errekorra izaten, hainbeste gauza on irrifarre hori islatzen dutena. Bai, esan, gaua berezila, borobila, baina oso berezila zu aipatutako gauzak, ez? Reale, gainezka, errekorra, derbila, 35 puntu, Europa, kopako, bueno, urrungo kanporaketa aste artean. Tegit, momentu berezila, kluba idana bizitzen, zaletuak eta jokalariak. Orduan dudi gabe, ba, saletua disfruta bin berdue. Guk, zoritxarrez, zorionez, ez daukagu denbora disfrutatzeko, zati aste arten beste partida daukagu. Baina, bueno, bai nahi deuna da, ba, bueno, hau luzatu, jarraipena eman, zati, bueno, oan saletua jokalaria kluba, ba, bueno, errifarre handi batekin daude, eta bueno, gure nahi deguna da, ba, bueno, hola jarraitzea. Ima, elburua, zuk esan duzun bezala, maila hau, nivela hau mantentzea, ez bera, ez dakit, hobeto egin daiteke. Bueno, beti daude, no? Gauzak hobetzeko eta helburua hori izango da, baina, bueno, zalantzarik gabe, zaila izango da, erritmo mantentzea, baina guk, alegin egin behar ditugu, hori suertatzeko. Eta guregatik, ba, bueno, lana eta jarrera ez da aldatuko, así que, bueno, ea kapazagean, ba, bueno, hau gehiago luzatzeko.